Berdintasunaren gaia gehienetan ideien munduan eztabaidatzen da. Virginiak emozioen mundura eramandu berdintasuna eta badakigu emoziorik gabe nekez ikasten dugula ezer. Beraz, erakutsi digu zein eraginkorra den kultura, artea, fikzioa, antzerkia, baita ere gizarte hau eraldatzeko. Horregatik, sari hau, artearen eta kulturaren munduan lan egiten duten pertsona eta talde guztiei luzatu nahi dizuegu. Kulturak berdintasuna zer den ikasteko estrategia berritzaileak eskaintzen dizkigulako.